Andregai sorgina. Munduan asko bezala. Gazte batek, ba, neska laguna zuen, andregaia, ja. Ta, nahi moldatzen zenberarekin, asko maite zuen, ba, neska jatorra zen, polita, ba, berritxua, eta, ba, on, ongi, guztokoa zuen, noski. Baina, denbora puska bat elkarrekin eman gero, ba, pentsatu zuen gazteak, ba, bazela garaia ja, bazkontzeko, ba, edo Barago zerbait. Neska bakarrik bizi zen. Eta egila san mutilak etzekin gauza hundirik neska horren bizitzaren gainean. Zerbait galetzen zionean askotan ba, irri txiki bat egiten zuen, baina argibide askorik ez ematen. Behin, pasiatzen, zegoela, eta galetu zion, hau eta beste, neska, ba, batzuekin erantzun zuen edo hori irutu zitzaion gazteari. Gaztea hasi zen pentsatzen, ba agian bere Andre Gaiar sorgina izango te zen. Ta ideo hori gero ta vuelta que llegó buruan. Ta hasi zen ba auzoko emakumeita galdezka eta inorketzien gauza garbirik esaten. Orran pentsatu zuen honen izango zela zuzenean Andre Gaiari galdetzea. Ta elkargin zeuden batean esan zion, bueno, Ara, kezka bat daukat. Zue zara sorgina izango. Eta neska, irribarre bat egin, eta santzit joan, bueno, eta sorgina banitz nintz, ba, berdin mainteko ninduzun. Eta uste, ba, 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 bai, bai, noski, berdin zait, sorgina zaren, edo ez, ba, ara, beste irribarrekin, ba, bai, ia da, sorgina naiz, ala naiz. Eta mutilia pixkat kezkatu zen. ezta? Eta nola jakin dezakeen nik zu sorgina zarela benetan. Ara, etor zaitez alako gunean, iluntzean, nire txera, eta antxe, erakutsiko izut. Primeran, ahiratu zen eguna, iluntzean, eta bere txera joan zen. Eta noski, sorginak eta iluntzean elkartzen dira. Joan zen bere txera, eta bere gurasuak eta familiko denak, denak sorginak behitzien. Eta antxe, eta santzien neskan. Ara, nahi bauzu benetan frogatu ni sorginean naizela, hemen egun pare batea, auzoko etxe batean, aur bat jaioko da. Ta jaio eta bere ni armiarma baten itxurarekin tetxutik bera jisten azido naiz. Eta aurra ikutu hor duko, aurra ilegingo da. goda. Hama ikusiko zu, nola, horrela gertatzen den. Baina, etzazu inolaz ere utzi ba, inork edo urberinkatua botatzea aurrari bestela, bertan nirko naiz. Ta, xe, no, gaztea, lasai edo, bintzat, lasai edo urderi, Euskalo, ban, bere andregaia gaia zela benetan frogatzean. Ta, sandako gunean, dik eta, hauzoko etxera, joan zen, ta, efetivamente, antxe, emakumea tarditzeko zegoen. Eta santzien emakumei, ara, arraro behintu gaizu zaitzue, ba, ni mutile izan da eskara bat egitea, baina erditze horretan egon behar dut. Eta besteak, bueno, kustizuten horrela hain ziur eta bueno, pasatzen utzi zietela. Sartu zen gaztia eta eskutan bazaukan alako botilatxo bat urberen katuarekin. Eta emakume erditu zuenean, aurra atera eta tetxura begiratu zuen, etango abe batetik bera, ermiarma bat hasi zen jaisten poliki, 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 eta aurra ikutu baino lehen, urbedinkatua aurraren buru gainean bota zuen, eta arma, armi armari ere, eta armi arma desagertu zen. Urrengo gunean, kezkatuta, bere andre agertzen etzela, eta bere txera joan zen, eta antxe, hoean, hilda topatu men zuen.